Gaurkokin Fandangon blokei bukaera emango diogu. Gaurko izango da Fandangoi buruzko azkeneko saioa. Konsiente naiz artista asko geldituko ziela, guk saioa eskaini gabe. Adibidez Fandangoi buruzko oso presente dauket Joseba Tapia adibidez, ez? Eta txisturako ere Fandangok egin dituzten jende asko. Gure aurreko blokean kantu zaharrei buruzko hartan baita. Doinuegileek bat baino gehiago geldituko ziren aipatu ere egin gabe. Gogoratzen naiz Juanito Dorronsorokin bigarren saio hura egin gendunen berso doinuei buruz, bertan aipamena egin zen Aita Donostia eta Resurrekzioen Maria de Azku eta hoike hor gelditu die, baina hoien kason naiz eta saio bat beraiei ez eskaini aurrerantzean datozen saiotan ere oso maiz aterako die egin duen lan guztikatik ez da. Eta ondoren etorriko dan Euskal Kantagintza berriari buruz egingo den bloke hortane, seguro aipatu gabe geldituko diela artista asko. Baina behintzat, hori nire borondate on guztiek jarriko dut eta inork ez dezala behintzat gaizki hartu bere izena esan ere ez egiteagatik edo saio batez eskaintzeatik ez da. Esan dizudan bezala gaurko izango da Fandangoi buruz eskainitako azken saioa. Eta hortako konturoko zinen bezala, eskusoinik ez dauget gainen, eta nire postura gaurkoa emateo teleberri bat aurkeztu behar detela, baina ez da hori ez. Gaurko hontan bisita bat espero dut. Eta horretik nahu hemen horrela postura hontan ez. Bea 1973 urtean jaio zan, ni baino 10 urte gutxigo ditu, Irungoa da, Irunen jaio zan, eta mundu mailako soinujole bat da. Baina gurera, eskuduñoak kanalera ez dator mundu mailako soinujole bat dalako baizik eta bera ere Fandango egilea dalako. Nik ez dauket gaur eskusoinorik, espero detelako berea ekartzea eta bere obrak berak jotzea, hori nahi nuke. Bera Iñaki Dieguez da. Kaixo Iñaki, egunon da ongi etorria eskuduñoak kanalera, lujo bat, niretzako. Lujo bat bi zentzutan gainera. Bai, zu hemen neukitzea niretzako plazerrik eragarria dalako, baina aparte gaur lanak enduko diazu, zatik gaur izango zea bakarra orain arte behintzat hori, hemen... Ze hori. Orain arte nik jotzen nintun, omentzen dudan artistan, doinuren bat edo, pare bat. Eta zureak ezin joko ditut nik, ezingo nukelako, eta, klaro, horregatik, lujo bat. Bueno, ni esker. Eta... hasiko gineke, gaina ez bakarrik zu jo behar duzu, zu jo behar duzu, nik esaten dizudana, gaina. Zerat, nahi duzuna. Nik nahi nuke... Pintxo nahi baduzu, egiten dutela. Ez, asmoa da, omendutako artistaren obrak jotzea. Eta nola Fandangoak lantzen nahi gehan, Fandangoak eta harin-harinak. Orduan, hasiko gineke, Donestebe harin-harinakin, iritzen zaizu? Oso ondo.
aurreko asteko saioa eskaini nion Kepa Junkerari. Eta seguro batek baino gehiago pentsatuko dula, claro, Kepa Junkerari buruz, hainbeste ainoko laudorio eta lorak botata gero, Iñaki Diegezeketik ze esan behar bekiko hain, ez da? Baduket zerbait esateko Iñaki Diegezeri buruz. Begira, hoen dela hilabete batzuk, aukera izan nun, Orbaizeta juteko, bere emanaldi bat ikustea. Gaina, emaztea etorri izan nerekin, eta, eskartzen diot, zatek, emaztea eskursoinuarekin, pentsatzet kopeta ino egongo, hainbeste tabarra Niri ere. Eta esan nion, Orbaizetan emanaldi bat dago, eta gustua jongo nintzek, eta, lagunduko dizut, esan zidan. Eta, jonginen, eta izan zen, emanaldi zoragarri bat, familiarteko bezala oso goxoa, eta ni jarri nintzen zuregandik, metro batera, gutxi gora bera, oain gauden bezala, lehenengo eserlekuan, eta, emazteari esan nion, etorri, honea da, ez, ni hor, beldurrez, ni hor, zutik egongo nahi izatzeko alden, eta kotxeko giltzak emaiazkea zuzari, aspertzen naizenen, kotxea jongo nahi, eta hori, eta ni erabat zentrauta, detalle guztik, gozatzen egon nintzen, eta ia emanaldiaren bukaeran atzea begiratu nun, eta emaztea antzegon. Eta bukatu ondoren, etorri izan, eta esan zidan, ikaragarri gustatu zait. Nahiko laudorioa da, bai, oso. Eta gero, bueltatzerakoan, esan nion, begira, niretzako izan da, zoragarri, baina, nik emanaldi zuzenekok, Enrique asko miresten dut, eta gozatu dut pilo bat berakin, Kepa Junkerarekin. Eta mundu mailako beste talde batzukin, Michael Field ikusi dut, eta Supertramp ikusi dut, eta iaz Sting etorri izan, Iruñara. Eta ni denetan gozatu dut pilo bat. Baina zure emanaldi hartan, benetan esaten dizut, emozionatu egin nintzen. Gozatu bakarrik ez. Kontzertu polita izan zen. Oso polita, oso polita. Hotza egiten zuen gainera. Bai. Eta familian ginen. Bai. Azkenin, iaia huria zegoen, eta polita izan zen. Aukera bali madaukezu Iñaki Diegez akustik trio, Angel Unzurekin, gitarra, eta ez dakit bozuki, ozer jotzen du. Bozuki izan du, bai. Eta ikerteleria perkusioan, pena merezi du. Aukera bali madaukezu, zalantzaile gabe, nik gozatu nun eta emozionatu nintzen. Iñaki, jo duzun Donestebe Arinarina, Donestebe zer da zuretzako? Izen hori jartzeko esan nahi dut? Ni lan egin nun 22 urtez Donesteben. Baitut ikasle pila bat, hangoak. Eta horregatik, gainera bazegon dantza taldea, erreka dantza taldea. Eta egin behar genuen emanaldi bat Baluarten, eta zen, egin dut zerbait beraientzat, eta horrela sortu zen Arinarina. Egin dut zerbait, eta ja. Eta ja. Azkenean ez da hain erreza, baina horrela atera zen, eta Arinarin simple bat, struktura nahiko simplea, pixkat modernagoa, baina simplea da. Oso polita da, oso polita. Lehen hasieran esan dizut, Iñaki mundu mailako soinu jolea dela. Eta mundu mailako soinu jolea da, gauz askokatik, baina, leku desberdinetan mundu guztien jotzen egon da. Baina zu Iñaki, hasi, 9 urtekin hasi zinen, Irunen, eta gero, kanpoko irakasle batzuengana joan zinen. Hasiera baten gorra izango da, hori hizkuntza eta dena, edo nola izaten da? Ez hainbeste, azkenean musika da. Berdin da inglesez, rusiaz, edo berdin da. Azkenean jotzen duzu, entzutu duzu musika eta irakasleak esaten dizu, bere hizkuntzetan. Baina ez hain zaila lan egitea beste jendearekin. Eta horrela ikasten da. Azkenean hemen zaude zure burbuian, eta atetzen zera pixka eta ikusten duzu beste ikuspuntuak eta beste gauzak. Orduan, garai hartan landuko zendun gehien bat musika klasikoa eta hori ez da. Ni hasi nintzen folklorekin, fandangoak, Arinarinak eta horrela, nik uste horrela hasi behar dela.
Eta gero ja, hasi nintzen, klasikoarekin. Baina, inoiz ez dut utzi euskal musika. Inoiz. Nik uste gure oinarria da, gure musika eta defendatu behar du. Bai. Eta horrela ikasten da. Eta gainera, teknikoki gure fandangoak eta harinariak oso virtuosoak dira. Bai, trebetasun hunde behar da. Teknika egiteko, ni nahiago dut, eman mutiko bateri fandango bat, eta ez Errusiako edo Finlandiako musika bat, nik ez dut ulertzen hori. Ez dut ulertzen. Orduan, ni beti izan naiz musikari folklorikoa edo, eta klasikoa, baina. Biak, eta jazza edo rocka edo pop edo ezakit zer. Baina denetatik inberda. Nahastu dituzu gauzak, zate gero 2007an edo, diska bat egin zen duen, Crossing Time edo, eta han jasa landu zen duen gehien bat. Musika klasikoa izan zen pixkat ordu arte, gero jasa, eta gero oso gauza kuriosoa iruditzen zaidana, Circo del Sol, munduko zirkorik ospetsuena edo ospetsuenetako behintzat, eta soinu jole batek hor zer egiten du? Soinua jo pensatzen dut, baina zer, azti bat izango balitz bezala edo? Ez, azkenin Cirque du Soleil beti izan du garrantzia handia akordeona. Berez, bai, zen oso instrumento, ez dakit nola esan, posibuzu egin edo zer gauza. Nahiz eta klasikoa, folka, jazza, pop, edo zen gauza. Orduan beraientzat interesgarria da. Adibidez, ni hasi nintzen espektakulo batean dela alegria, akordia oso solista da. Eta gero joan nintzen obo zen brasildarko musika eta Bossa Nova eta horrelako zer? Zen gehiago tekno musika. Eta hor, hasieran ez egon akordeona. Eta ditu daten bilabete, estreno baino bilabete lehenago. Torre zera eta zekitzer, zen behar dugu zerbait organikoa. Baina ordu arte egiten zen duen alegria? Ez, obo esaten. Bai, baina ordu artean etzan beste proiektua? Ez, nik egon nintzen alegrian hilabete batzuk, gero etorri nintzen etxera, Pantxo Tapelleren diska prestatu nu, eta gero deitu ez daten, etorri gara zera, joan nintzen, eta hor ikusi nun akordeona ongi zela, zen dena hori da. Azkenin zen dena oso mekanikoa esango dut. Zen dena teknoa, makina asko, eta orduan akordeona ematen zuen hori, borobiltasuna. Baina kuriosoa egiten zait hori, hasiera baten ez zinen jun 3 urterako. Ez. Bale. Baina gero, geratu zinen, bigarren tanda hortan, eta hor dira, Kanada eta Korea eta... Bai, estatu alduetan. Bai, gehien bat. Eta gero hortik, birak diskoa, zirkoaren oinarria izango zen, pixkat horko esperientziak, eta horko artista desberdinekin edo elkartuta egingo zen den disko hori. Bai, hor ni jotzen nuen Brasilgo lau musikarekin, gero beste 3 kanadiarrak, eta gero beste bat edo 2 estatu batukoak. Orduan, egin nun diska hori, konposatu, eta eman beraio, fandango bat, brasildar bati. Eta berak ez zekien zer zen fandango bat, eman referentziak, ez, jo. Eta horrela egin. Baina eta nola, grabatu eta ematen zenion? Hori da. Nik grabatu nun akordeona eta eman berari. Eta zuk egin nahi duzuna. Eta horrela atera zen, diska. Eta hemen zegoen Mikel. Claro, baina Mikel Kruzagak azkenen zer lan egin beharko zuen, zerik ez da estudio baten egin dako zer, baina dena nahastu. Dena, nola eman kontzientzia edo... Bai. Zatik, zuk grabatuko zenun zurea, bidaltzen zenion beste batei, eta gero beste batei, eta beste batei, eta bakoitze berea egin. Eta grabatzen genuen, ezakit, zirkoko karpan, edo sukalde batean, komun batean ere, komunetan oso soinu polita. Baina, apropos? Bai. Soinua bilatzen, bai.
Eta zer egiten zizuen, berak, produktorea berak esaten zizuen Ez. zuek egin? Hori, guk egiten genuen, genuen bezala. Osea, zer dugu gaur, komuna hau, komuna, ongi dago, venga, pues, mandolina hemen, eta hola egiten genuen. Eta onera bidali, eta berak egiten zuen, enpastatu. Lehen esan duzu Pantxoa eta Pello eta batzutan hori sensazioa ematen dit, zu bezalako artista bat, niretzako behintzat ikaragarrie, eta ezagunagoa ia jende askorentzako emanalditan ikusita beste batzuei laguntzen. Bai. Pantxo eta Pello, Gontzal Mendibila, Maia Zubiria, pixka bat, ez dut ez da frustrante, baina jolintzuk, badezu gaitasuna. Bai, baina musika, nik beti esaten dut, musika da pasio bat, baina da lan bat ere. Eta lan egin behar du. Eta nire gustatzen zait pila bat kanpoinatzea. Kantari, Pantxo eta Pello, edo hain Pantxoa, edo Gontzal, Maia, Urko... Baina hori da lan bat. Musika da pasio bat, baina ere lan bada, eta zergatik ez. Eta, bueno, gero, zergatik ez zuk gehiago zure proiektua bultzatzen da hori, niri berdin zait, bata du bestea. Egin behar dut lana, eta gero lan on bat. Bai. Eta disfrutatu. Hori da lehenbiziko gauza, bestela utzi. Bueno, Iñakiekin gelditu nintzenen, bera etorriko zala honea, eta niretzako ilusio handia, esan nion, nik tekladun soinua dauket, eta, zu botoiduna jotzen duzu, eta esan zidan, ez, nik botoiduna jotzen dauket, eta beti gainen eukitzen dut, baina nik tekladuna ere jotzen dut, eta trikia ere, bai, eta auspoa dauken edozein gauza jotzen duzu. Bandoneona pixka bat, ere? Bai, Gehiago grabaketak eta hori egiten ditut. Gero eskenatokian bandionekin. Piazzolla esaten zidan Kepa Junkerak beretzako el top. Denentzat, ez? Bai. Niretzat Kepa da ere top, no? Baina Piazzolla da musikari bezala, kompositore bezala, kristona. Ez pixka bat hori auspoa, ez? Denetik jotzen dezula. Saiatzen naiz. Bai. Dena gaizki, baina dena. Oso arraro egiten zait, nik ezagutzen dut nerea tekladune, eta teknika oso desberdina da botoidune jotzeko, eta trikia jotzeko, zer esanik ez, azkenen diatonikoa da. Bueno, orduak sartu behar dira. Ez dago besterik. Orduak sartu behar dira, baina euki behar da, norberak euki behar du zerbait berezia. Beti esaten dugu talentua, eta talentua egiten da lan egiten. Ez dago besterik, Izan behar da zerbait, eta gero hori landu behar da. Hori musikari bezala bai, izan behar da zerbait. Hori argi dago. Baina lanarekin iristen zera. Nire ustez. Trikiari buruz hitz egin da, komentatu nahi nizun, nire gaztetako referenteak esku soinu, soinu joleak zian, ez? Enrique Zelaia, Pepe Jantzi, Mikel Bikondoa, Jose Antonio Ontoria, bazian hor, baina soinu joleak. Eta 80. hamarkadan etorri zan Kepa, eta Joseba Tapia, eta ikaragarrizko revoluzio egon zan hor, eta ematen zuen, euskaldun musikariak denak trikitilariak zirela. Eta soinu joleak ematen du galdu direla, hor zaude zu, hor dago Gorka Hermosa, eta Josean Goikotxea eta jende gehiago, baina ematen du esku soinua, galdu balu bezala, zer egiten zaizu? Egia. Bai, baina, zergatik. Hori da betiko galdera, Josebakin, eta zer gertatzen da akordeonarekin. Eta, bai Kepa eta bai Tape dira akordeolariak, biziko. Bai, egia da. Eta zer gertatzen nahi da, zer gertatu da, errepertorioa, nire ustez. Bai? Nire ustez, bai. Azkenean, eta gero instrumentuen prezioa ere, hori beste goz bada. Baina errepertorioa. Zen, ezin dugu, nire ustez, ezin dugu ume bati eman
kantu bat edo repertorio bat, ez dakit, Finlandiakoa edo Rusiakoa, Jo bar dute hemengo musika, eta bauzkagu kriston musikak hemen. Bai. Zergatik ez dugu lantzen hori. Bai. Eta gero, ikusten baduzu, aurra ona dela eta baditu posibilitateak karrera bat egiteko, sartu pixkat, pasatu behar da zera klasikotik. Zergatik ezakit, nik ez nago ados, baina bueno. Nik ez dut. Baina bueno, pasa behar duzu hori. Osea, egin behar dut konservatorioa eta zer, ados. Baina gure oinarriak, gure musika jo behar ditugu. Osea, nik ez dut ulertzen nola aur batek ezin du edo ez daki jotzen bidelketa bat, fandango bat, edo harin bat. Hori, iruditzen zait, lotxagarria. Pekatua da hori, bai. Lotxagarria. Gure musika da, teknikoki, da kristona. Bai. Zergatik ez. Eta sensibilidade aldetik ere, eske aportatzen du pilo bat, bai. Eta sartu gera mundu batean klasiko, kontemporaneo ez daki zer, eta jendeak ez du hartzen beria. Ez da beraientzat. Ja. Enrikek jotzen zuen fandango bat edo Nafarroa edo lako gauzak, eta ziren gure musika. Jendeari iritsi egiten zitzaion. Zer da hori? Eta gero egingo duzu beste gauz bat. Baina lehenbiziko gauza guria. Eta gero, bestia. Eta nik usteet hori dela asuntoa. Tapia edo Kepak egin zituen musika ederrak, oso, karo, musikari oso onak ziren, eta dira. Eta guk ez dugu hori egin. Eta hori da errua, nire ustez. Ez que trikia jandu gure, ez. Kurioso. Gu gera. Pepito Jantzi, bueno, inor baino gehiago, Pepito Jantzin lana bintzat, bainakik ezagutzen du, ez? Pepitori eskaini genion bigarren saio hartan, hitz egiten nuen Iñaki Diegezek egindako lanari buruz, oain hitzingo dugu pixkat horri buruz, baina Pepitok egin zituen obra asko trikitixarentzako egiten zituen. Tapiak irabazizun txapelketa Pepitoren kantuekin. Eta gaur egun txapelketa guzietan ateratzen dira Pepitoren lanak, ez da. Bueno, barkatu, okerrena da, esatea, hori, musika hori da, kakabat, ez da rola. Errusiarrek egiten dute bere repertorioa, azten dira folklore, eta ero, azten dira, nazten klasikoa folkloreekin, guk ez dugu hori egin. Gu pasagira, J. Baskan 1, eta jotzea gero, de profundis. Erdian zer dago, deus. Neretzat, da nere ikuspuntua. Orduan jendeak ez du lertzen. Jaro, jotzea kontzertu batera, akordi kontzertua, leheno, baziren, kontzertu pila bat, akordikoa. Karo, jotzen zinen entzutera, eta are eritxi, ze demontra, ni lehenbizikoa, Eta, zer da hau? Eta jendeak joten zen, kontzertutik, ez da posible. Entzun nizun behin, zan emanaldi bat nik uste zuzenduta irakaslei jola, eta esaten zenien horixe. Klasikoa eta hori oso ondo dago, baina gurea landu behar dugu, eta jotzen dituzten oso... Ni jarraitzen du klasikoa jotzen, Nik jotzen du klasikoa ere. Baina, beste gauzak. Nire ustez, eta horrentzat hori argi dago. Horrela, nik usteet horrela hasi bakare. Eta gero ja, bestia. Jo nahi nun, bukatu horretik behintzat, Pepito Jantziren lanera. Iruditzen zait, egin zendun lana, bueno, sekula ez da baloratuko berak egindakoa ere, baina zuk hainbeste partitura hartu eta bata bestearen atzetik ikasi behar die, ez die harin egindako fandangoak, eta ikasi eta grabatu, eta lan zoragarri bat utzi. Nola izan zen historia hura? Nola sartu zinen hor? Oain dela, bai, ja, 30 urte. Nahi nun egin zerbait umeentzat, egin Pepitoen kantuak, pariturak idatzi, eta 10 bat, 12 bat,
umeentzat, aurrentzat. Beraiek, jakiteko nortzen eta jotzeko. Baina ezin zen posible. Zegoen arazoak familiakin, ez dakit zer, eta horrela gelditu zen. Eta 2017an deitu zidaten lesakatik, eta lortu dugu proiektuen repertorioa. Ai, dios, bai. Eta joan nintzen lesakara, kotxe hartuta. Eta nipetzatzen, izango dira, 40 bat, 50 bat, gara iritsita, 500 bat. Oi, dios. Eta iritsi etxera, pendrive batekin, dena eskanatua, eta sartu nintzen pendrive, eta lehenbiziko kantua, Paulo, zuen izena. Bere aitari. Bueno, eta grabatuko dut, zer den dago. Grabatu. Eta bigarrena, beste bat. Azizien nintzen hola, eta nena, tendinitis bat, baina zen droga bat bezala. Droga bat bezala, eta bueno, dira gauza oso onak, gero beste gauzak ez hainbeste. Asko oso onak. Bai. Gero baltsak eta holako kantuak ere ez dira oso ezagunak, eta dira fandango pila bat ez direla ezagunak, baina oso interesgarriak. Bai, ikaragarri gustatu eta ez dira jotzen. Hori da. Pena da. Entzuten dira, zozua eta okila eta suge gorri zu pixka bat bultzatu zenuen, eta baina zoragarrik dira. Dira, eta harinarinak, gehienak ezagutzen dituguna dira hori fandangoa, baina harinariak dira superpolitiak, edo pasobleak, denetatik, eta oso musikari handia. Arro sentitzen naiz, pixka bat nik ere nire aportazioa egin nahi izan detelako olako jenderekin, bai Pepitokin edo Potajekin eta jende honekin. Bai, hori Pepito, Pepe Andoain, Jaben, Manolo Jaben, parte de Oaindik, Bil. Alemanian edo. Bai. Cornelio, Elizalde, netzat, igual teknikoki oberena, oberena, netzat, oberena. Ez dago, nik dut arazorik, baina jendeak ez du ezagutzen. Nik ere ez duen ezagutzen, berak bidali zidan enlaze bat, eta... Kristona, nola jotzen zuen, da zen oso laguna Pepe Andoanekin. Oso laguna ziren. Eta Kriston maila, eta... Bai, badira, jende pila bat oso ona. Eta Pepito zen, Kristona. Bai, karagarri. Kompositori bezala, musikari bezala, gero bazun bere humorea, eta... Bai, interesgarria. Eta lan hori, hor dago. Nik ere hor dago. Hor dago, nahi duena badu hor egiteko, jotzeko edo ikasteko. Edo entzuteko besteik ere. Bai, nik beti pentsatu dut hori dela aurrentzat. Gero, arazoa da, bere irakasleek abertzeitu duten lan horrekin, baina ni aurra nintzenean beti neukan hori, kuriositate hori, ez? Hartu kaset bat, eta zer dago, eta venga, atera. Eta horrela ikasi genuen. Nire, bai, nik ere Irenek nire irakasleak ematen zidan, partituraren bat, baina handik aparte, irratin edo entzuten un zerbait, edo gero radiokaset bat erosita, eta handik, Enrique Zelaya hori entzun, eta venga, eta saiatu. Guratzen naiz, Trikitiza txapelketak, Josebak eta Kepa. Joaten nintzen nire grabadorekin, eta bukatu, eta gauean ja, tipi entzun, eta horrengo gunean, venga, uri ondo, eta bestia. Hola zen, eta hori polita da, eta horrela ikasten duzu. Ikasten da entzuten, eta jotzen, jendearekin, Altxeta Buru, Pepitu, eta hori dira Kristo musikariak. Bueno, bukatu aurretik tonteritxo bat. Kepa Junkerakin egon nintzenen, esan nion, bere saioaren ondorengoa, Iñaki Diegezei eskainenen niola, bukatzeko horrekin fandangona da. Holako horpegi bat jarri zidan, tiene un fallo, esan zidan. Bueno, ez dakitze fallo dokezun. Giputxia. Bera doka bere falloa ere. Baina, bueno, ez dute esango. Bueno, ezagutzen zeate, aspalditik, eta, bueno, bizi, esperientzi polita estatu batuetan biok,
eta familiekin, eta hori, bizi ginen, ni San Francisco eta bera San Rafaelen, eta, bueno, pasagin, bora batan estatu batuetan elkarrekin. Eta gero, ahaztutan egon, baina zuk Kalifornian, Txinon eta harreman estuak dituzu, han ere estimatua zea. Bai. Bai, hori dira nire bigarren familia esango du, hango jendea, bai. Bai, han bizi nintzen hiru urte eta lagun pila bat eta esperientzia polita bizi dira. Bai, bidar familiakin eta San Francisco, hori Txinon daude eta bai, da nire bigarren herria esango du. Bidar familiarekin esan du, Maik Bidar. Akordeolari oso akordeolariona. Bai, nik ez dut entzun, argazkiren bat ikusi dut berea, dakit abokatu oso ona dela, baina akordeolari soinujole ere. Eta Bidartena fandangoa egin zen duen, pentsatzet zer ikusia izango zula, bera? Ez que han bere etxean egin nun, kantu hori orduan. Ze jarriko nun. Bukatzeko hori eskatu behar diot, Bidartena fandangoa, nik, ez da izango politikoki oso zuzena esan beharretena, baina niri gauza oso personalak dira. Baina gehien gustatu izan zaian harina, Kepa Junkeraren Zolloko San Martinak da. Eta gehien gustatzen zaian fandangoa, zalantzari gabe, Bidartena. Iñaki Biegezen Bidartena. Ikaragarri gustatzen zai. Eta, espero dut zuri ere gustatzea, entzun ez badezu aurretik bintzat, hori bere jazz ikutuak eta baditu eta horrekin txebukatuko dugu eta plazer handi bat izan da Iñaki. Plazerneria. Ez gozada bat. Gaina zu etortzea honean, ni hautza jun ordez eta dena errestudiazu. Eta horixe. Eta zuri nahi badezu, urrun arte eta ondo izan bitarte.